François Bayrou, Frantziako lehen ministroaren hitzek bazterrak inarrosi dituzte, ezakiela deusa, Betarram eskola katolikoan gertatu omen ziren sexu erasoez, hezkuntza ministroa zen orduan, ezkerreko 3 euskal diputatuek egia errateko eskatu diote. Baionatik ian aldaketa haundia, Patxoki berriaren proiektuarekin, egitasmoaz solasean berehala, Sebas Kristi arduradunarekin. Literatura solas ere bai, solas gordeak, Marikita Damurin Baigorriagaren liburu berriarekin, eta asteburuaren atarian beti bezala, zonbait itzordoalai. Arratsaldeon Siberutik ongi etorri deneri, hemen ikusten duzu, aintzina segitzen dutela maskaradekin, altzai eta lakarriko gazteen inguruan herri ibiltzen dira, eta bihar itzordu berria pagolan. Ongi etorri deneri. François Bayrou lehen ministro eta paueko auzapezatenaren azken deklarazioek hautsak arrotu dituzte. Hain zuzen, Bayruk adierazi du etzekiera deus 80ko hamarkadan Betarram eskola katolikoan gertatu omen ziren sexu erasoei buruz. Hezkuntza ministro eta Pirineo Atlantikoetako kontseilari nagusi izan zen 80ko hamarkadan. 1983an pausatu zuen Jean-François Blanco abokatuak tinpanoa lehertu zioten ikasle baten salaketa lehena. Bayrou hezkuntza ministro zen orduan. Ezinezkoa da François Bayrou ez jakinean izatea, errandu abokatuak. Haren salaketa hedabideetan kaleratu zelako, epaiketa publikoa izan zelako, eta are gehiago, bere semeetako bat biktimaren ikasgela berean zegoelako dio. 130 biktima auzi baten zain daude egun eta diote importantena epaiketa bera dela. Haien ustez egia zor die biktimei. Bayruk errandu difamazioagatik salaketa aurkeztu behar duela Mediaparten aurka, orain kasua argitara eraman duen hedabidearen aurka alegia. Egia errateko eskatu dutenen artean, Parisen dauden 3 euskal diputatuak. Kasu larriena dela, 100 bat biktima pasa, 112 edo direla, eta gure inguruan nik jakin gabean atzo deitu nau lagun bat, aspalditik ezautzen dutana lanetik, eta berak egan ninduen, ni biktima horietan bat naiz. Parte hartu du, eta parte hartu nahi du epaiketan, justuki egia sortarazteko hortik, eta egia hortan da nor zakien eta nor isildu duen hori dena, eta berdin, François Bayrou orduko tokiko diputatu edo ministeritzan postuan, harreman nahiko urbilak zituen Betarrameko eskola horrekin, orduan egia hortik bederen atera behar da biktimentzat beharrezkoa da, eta biktima horiek guri eskatzen gaituzte hori etorraztea, orduan segituko dugu aitortza bat lortu arte agian. Eraikin berri bat gailenduko da Baionako Patxaplazan. Patxoki berria eraikitzeko proiektu aurrera doa eta Manu Robles Fundazioari lotuta dauden elkarteek egitasmo horren lehen pintzeladak jada eman dituzte. Patxoki berria izanen da heldu diren hamarkadetako tresna bat, gauza hainitz batuko dituena leku berdinean. Etxe azpian eta lehen estaian zentro ekosozial bat izanen da, besteak beste lan eta bilkura eremuekin elkarteentzat, transizio ekosozialaren alde lan egiten duten elkarteentzat, bai eta ere elkartasunaren arloan. Bigarren eta hirugarren estaian etxe bizitza kooperatiba bat izanen da, 8 apartamenduekin, eta azken estaian etxe bizitza kolektibo bat, eta bestalde etxe beherean izanen da ere jatetxe errikoi bat, langile jatetxe bat, eta ostatu bat, orai arte den bezala Patxokia zomentzutan idekia dena gauez. Egitasmoaren abiapuntua aipatzean etortzen da gure gaurko beharretatik ikusiz fundazioan eta inguruan garatzen diren elkarteak, mugimenduak azkenean bizka bat lekutipietan direla gaur egun, eta ere gogoetatuz
Gaur egun etxe bizitza krisiari aurre egiteko etxe bizitzak sortu behar direla eta hor patxoki berrian hori eginen dugu geroan egin behar den bezala eta orai egin behar den bezala egan nahi baita lurrik artifizializatu gabe, beraz gaurko eta geroko beharrei erantzuteko, lujaldearen beharrei erantzuteko da proiektu hori. Patxoki berriak 3 milioi euroko aurrekontu orokorra izango du, baina proiektu aurrera eraman nahi dutenak laguntza eske daude falta zaizkien 200.000 euroak lortzeko. Elkarten gain den partea, nahi da etxe bizitzak salbu, 1.000.000 euro eterdiko gosta da eta oraindik 200.000 euro falta ditugu eta orduan jendeari dei egiten dugu proiektuan parte hartzan, bere ekarpenak egin ditzan emaintzak eginez, eraiki funtsaren webgunearen bidez, eraiki-funtsa.eus eta hor webgunetik egiten aldira ekarpenak. Aurtengo Baionako bestak azkenak izango dira gaur egungo patxokian. Proiektu berriaren obrak uda ondotik abiatu eta 2027ko udazkena arte iraun beharko lukete. Marikita Tamburan Baigorriarrak Solas Gordeak izeneko bere 12. liburua plazaratu berri du, 9. Maiatz argitaletxearekin. Aurkitzen alditu zute, 1974tik 2024 arte, eman ditutan elgarrizketak, egin ditutan kronikak, baita ere mintzaldiak, enebizi osoko bilduma intelektual bada. 220 horriko bilduma zabala hainbat gai ukitzen dituena. Izan naiz irakasle, ikastolan, eta bizi guzian eskola erakutsi dut, beraz hori aipatzen dut. Izan naiz ere ikertzaile, hainitz ikerketa egin ditut eskual kulturari buruz, eman dezagun agotetaz, eskualetxe izenetaz, deituretaz, mitologia, ohiturak, eskualemazteak, feminismoa, eta hainbat gai, beraz ikertu ditutanak, etnologo bezala, eta baita noala idazlean izan liburu horien azalpenak ere agertzen dira bilduma horretan. Kontsulta liburu bat, helburu argi batekin. Utzi nahi dut lekukotasun bat, ikusteko nolako eskualegia zen iparraldea batez ere, ene gazte denboran, eta ze ezagutza ginituen orduan gure kulturaz eta hizkuntzaz, baita geroztik egin dugun bidea, eta oraindik gelditzen dena egiteko. Eta bide horretan bere jakintza denen eskura jarri nahi du Solas Gordeak bilduma honekin. Ikus-entzuleok ostirala da eta beraz asteburuko planak proposatuko dizkizuegu eta inauteri garai bete-betean gaudenez, inauteritako proposamenak ezinbesteko hitzordua da Hartzaro Festivala, beraz, Uztaritzera joango gara ez Aiurre? Horixe, esan duzun bezala poliki ari gara sartzen iauterien garai honetan, eta esan duzun bezala Hartzaro Festivala bihar hasi eta martxoaren 4 arte iraganen da, esan duzun bezala ere, Uztaritzen. Urtero bezala iauterien garaia ospatuko dute Uztaritzen, programazio zabal batekin, bihar bertan Uztaritzeko kaskarotek hasiera emango diote programazioari, kontzertu, dantza eta argazki erakusketak ere izango dira Hartzaro Festivalaren protagonistak, eta adibidez, otsailaren 22an Altxalili kolektiboaren ikusgarria ikusteko aukera izango da, eta 28an Ahozakil Connection Lapurdiko taldeak ere kontzertua eskainiko du. Datozen egunetan xehetasunak emango ditugu, tarte honetan bereziki planen tarte honetan, baina esandakoa bihar bertan kaskarotak izango ditugu Uztaritzeko karriketan. Mila esker Jurre, eta inauteri giroekin jarraituta, libertimenduak, hainbat libertimendu izango ditugu aurtengo inauterietan, bai Lapurdin, Baxe Nafarroan, baita Gipuzkoan eta Nafarroa garaian ere, eta lehen libertimendua igandean Donapaleun goizeko 10:00 goiti hasiko da kabalkada karriketan, eta ondotik 11:00 libertimendua dantzari, zirku
purtzil eta bertsolariekin. Dantza, antzerkia, musika eta bertsoa denak elkarrekin plazan. Hauxe beraz lehen hitzordua, baina izanen dira libertimendu gehiago ere iparraldean, Eletan, Baigorrin, Azparnen eta Bunuzen. Ikusentzuleok gaur libertimenduekin agurtuko zaituzegu, igandeko izan itzuliko gara astekariarekin. Izan ongi!